Bai, nik esango nuke duela urte batzuk desente gehiago zala, orain gauzak aldatzen ari dira eta pixkat mainstreamagoa bihurtzen ari da, ez? Ba Stranger Things eta holako serietan ba rol jokoak agertzen diren heinean jendeak eroz eta ezagunagoa egiten zaio jendeari eta rol jokoak ezagutzen hasten dira eta bar. Gero ere egia da nolabaiteko kultura frikia dena geroz eta ezagunagoa izaten da, ez? Ba fantasia eta Harry Potter eta Eraztunen Jauna eta holako gauzekin geroz eta ezagunagoa egiten ari da guzti hori eta ja beste onarpen badauka, ez? Duela urte batzuk etzana. Rol joko bada mai jolas bat, mai baten inguruan jokatzen dena, ba 5-6 pertsonen artean nun kolektiboki historia bat kontatzen den guztien artean bapatean. Normalean egoten da gidari bat, gidari horrek ba historiaren lehen zantzuak ematen ditu eta beste jokalariek bakoitzak rol bat interpretatzen du, pertsonaia baten papera hartzen du eta pertsonaia horren lekuan jartzen dira eta ba egoera horri edo historia horri ba haien moduan nola egingo luketen adierazten dute. Jokalari batzuk gehiago ibiltzen dira interpretatzen eta iaia esan dezakegu antzerki moduko bat sortu daitekeela, beste batzuk igual taktikoagoak dira eta mai jolasaren modua izan dezake gehiago, baina gutxi gora bera hori da rol joko bat. Ba, orain arte egia da rol jokoak euskeraz jokatu izan direla, baina oso modu sakabanatuan eta bakoitzak bere taldetxoa zeukan, baina ez ginen ezagutzen. Pandemiaren ondoren, ba internet bidez eta batez ere, gure artean ezagutzen hasi ginen eta pentsatu genuen, claro, bai dala gauza bat euskal kulturari falta zaiona. Etzegoen rol jokorik euskeraz, eta etzegoen nola egituratutako erakunderik edo pues horri forma emango diokenik edo bueno, hortara gerturatzea laguntzen duenik. Orduan, hasieran elkartu ginen ba modu oso informalean, baina pixkanaka ikusi genuen bazegola beharra elkarte formal bat sortzeko behar hori bazegoela eta horregatik sortu genuen iruditzen zaigulako rol jokoak oso tresna baliagarriak direla eta euskera ere bertan egon behar dela. Bai, nik uste dut atopia sortu zenetik gorakada handi bat egon dela eta guk elkarte bezala elkartu garenetik azkenean kutsatzen den gauza bada, ez, entusiasmoa eta gure artean biltzen hasi ginenean rol joko berriak sortzeko gogoa ematen du eta gutako bakoitza rol joko bat egin du edo elkarlanean beste batzuk sortu ditugu eta ze bai iruditzen zaigu hori falta hori bazegoela, ez, azkenean erreferenteak behar dira euskeraz rolean aritzeko eta euskerazko rol jokorik gabe erreferente horiek ere falta zitzaizkigun. Orduan, hori ere uste dugu elkarte bezala iruditzen zaigu beharrezkoa dela rol joko horiek sortzea. Horregatik pixkanaka ari gera gure olatu berri hori aurrera eramaten. Pastorrela da rol joko pixka berezi bat. Ez da ohiko rol jokoak bezala, ez dago maizterrik, ez dago gidaririk. Orduan, maian era improvisatuan maiko guztien artean sortzen da historia. Orduan, azkenean dira tresna sorta bat laguntzeko horri txuriaren sindrome hori horri aurre egiteko eta pixkanaka denon artean historia bat sortzeko. Oinarria bai dira Zubereko pastoralak, hartzen da Zubereko pastoralen egitura narratiboa eta kontatzen da, guztion artean kontatzen dugu pertsonaia nagusi baten bizitza osoa jaiotzetik heriotzara. Beste bigarren mailako pertsonaiak interpretatzen dira eta guztien artean kontatzen da pertsona horren historia. Batez ere normalean jotzen da dramara edo kulebroi moduko historiak sortu daitezke pixka bat, baina bai, azken finean da denon artean historia bat kontatzea. Nire ustez, rol jolasak
gauza askotarako balio dute. Osea, eske fikzioa bera da zerbait oso beharrezkoa duguna. Osea, gure munduaren ikuspegia antolatzeko fikzioa behar dugu. Jarri Bibliako genesia edo beste kulturatako munduaren sorreraren kondairak eta bar, azkenan ulertzen ez deguna ulertarazteko modu bada. Eta gu mundua gure egunerokotasuna zurrunbile bada. Orduan, hori dena egituratzeko fikzioak oso balio handia daka. Beste alde batetik, empatia eta beste norbaiten paperean jartzeak ere asko laguntzen du beste eduki ditzakeen arazoak ulertzeko eta aparte ja hezkuntza konkretuaren mailan, bueno, zuhaitzek ondo aipatu du hemen jardunaldietan, baino baita ere balio handia dauka hezkuntza aldetik hizkuntzaren trebetasuna lantzeko baita ere, ez? Euskeraz den mailan, euskeraren azkenan rol jokoak elkarrizketa badira, eta elkarrizketa baten bitartez jolasten da, beraz, guztia hitzaren bitartez aipatu behar da, ez? Ekintzak hitzen bitartez adierazten dituzu, elkarrizketak egiten dituzu, eta horrek asko balio du, bai zure, bueno, espresatzeko modua lantzeko, eta baita hizkuntzaren baliabideak ere lantzeko.